Lehendabiziko herri urratsa hartan batu zen dirua Kanboko Salvador ikastolaren eraikuntza hori erosteko baliatu zuten, 30 urte beranduago, aurten ere ikastola berarentzat izango da herri urratsen batzen den dirua. Salvador ikastolarentzat fetxa seinalatua da, berriz ere dirua, herri urratsen lortzen den dirua, eskuratuko duelako, herri urratseko 30 urte, data seinalatua eta zuretzako ere bai, Maite? Ez 30 urte, 21. Baina jubilatzeko asmoa daukatzalako. Bai. Asko da, eh? Bai, asko. Urte berezi izaten ari da, antzematen dezu? Bai, alde batetik bada eraikuntza eta hori dena, beste alde da, 21 urte pasatu dut hemen lanean. Ez dut motivazioa ez dut galdu, gogoa ere ez, baina joan behar naiz eta joiten naiz. Puzik ere, baina ez naiz joiten akitua. Altor bat da ere ez. Bai, hori garrantzitsua da. Aizuta, dirua Salvador ikastolak zertarako erabiliko du? Eraikuntza berri bat egiteko? Bai, alde batetik nire pentsia hori zen hastapeneko eraikuntza, hori zen bakarrik. Berritu dute joan dena urtean, eta hor da instalatuko sehaska. Hau sehaskak erabiliko du hemendik aurrera? Bai, datorren urtean sartzetik goitik. Eta hemen eraikuntza berria? Hori ginuen, jadanik, berritu dute argunt lehen parte hori. Bota dute biziki zaharra zelako bideruntz zen eraikuntza guztiak, eta hor, onditzen dute, eta bi parte horiek, hori izanen da Salvador kolegioa datorren sartzean. Diru horretarako erabiliko da. Nola izena du, etxeak? Nire pentsia. Zesan nahi du? Nire pentsia, hori pentsia da ere mua. Nire pentsia, gero blaba bada beste esplikazione bat, lotua etxari, berdin. Eta guraso talde batek, guraso talde batek, erosi duri. Erosi? Erosi. Jakin behar da garaian, guraso horiek dutela eien gain, pertsonalki hartu mailegoak. Argigarria da. Argigarria. Eta ez da antzi behar uste dut. Horren ondotik, hori laster izan da soberatipia, errezibitzeko, ikasle kopurua onditzen baitzen, eta eraiki dugu hori. Eta jaten dudarik dugu, da denok, gurasoak, ikasleak, ikasle lizuan ziren ikasleak, nahiko handiak, eta edakasleak. Denok lan egin dugu hori eraikiz. Aizu eta Maite zer aldatu da urte guzti hauetan? Alegia pensa, lehendabiziko eman zen dituen klase haietatik, orain ematen ari zaren hauetara, klase hauetara. Aldatu dena da, eta uste dut, aldatu dena da ikasle kopurua. Hori alde ona da. Hortarako eraiki ditugu ikasleak. Gehiago esan nahi ez? Ikasle gehiago da. Ikasle gehiago, eskuara ikasten, gaur egun, hor. Zenbatekin hasi zinen, goatzezea? Zenbatekin hasi zinen? Ni berantago etorri naiz, ni etorri naiz erarik, 80 ikasle ziren. Hasi ziren, 6 edo 7 ikasleekin, emeki, ni sartu naiz erarik uste dut 80 ikasle. Eta egun? Aurten, 187 ikasle. Eta azken 3 urte horietan hor, 200 ikasletik 300 ikasleetan pasatu gira. Datorren urtean 300 ikasle. Gero eta ikasle gehiago dauzka Salvador ikastola honek. Goranzko joera hori mantentzen da, sehaska osatzen duten gainontzeko ikastoletan? Bai, guzti-guztietan, den-denak. Eta garapena gainera guti gora bera berdintxu denetan. Erna baita, segitzen dugun garapen hori, etengabea doa 40 urte. Eta segitzen du, txuku bere bidea. Zenbat ikastola daude zehazkan? Gaur egun 30, eta 30 izango da, gure azken hor dago botatzen halko dugu hor, 30 garrena irikiko dugu Beskoitzen, eta Azparne eta Baiona arteako bide hortan. Beraz, 30 ikastola, eta horietan, izan beraz 3 kolegio, hori bezala, 2. mailakoak, 16 urte artekoak, eta gero liceo bat, hor bain batxillerra preparatzen eta pasatzen duten horrentzat Baionan. Eta zenbat ikasle, iparraldeko ikastoletan? 3000 zerbait, banaka ez dituko kondatzen. Badakigu hastapenean 4 edo 5 zirela, baina orain badakigu ere 3007, 8 kasik egunero sartzen dira, nola guk hartzen ditugu, nahi dutelarik 2 urte pasa eta garbiak balin badira hartzen ditugu aurrak ahal bezen bat goizik. Zertarako,
gero eta goizago sartzen balin badira ingurumen euskaldun hortan, eta gero eta erresago hartzen baitute hizkuntza eta hori da. Bazen dituzten aurreikuspen hauek, hainbeste ikasle izateko, aurreikuspenak ez dira bete, zehaskaren aurreikuspenak? Ez da hori, aurreikuspenak egiten ditugularik, obrak baitugulakotz, gainditzen dira beti. Eta hori zorionez erran ezake, nola maluruski eta xifre batez ezkor balin badugu da, bakarrik 8 eta 10 artean ditugu eskolatzen iparraldean. Eta dereduan gu gira bakarrak. Ez dago besterik iparraldean dereduan aritzen den sistemarik. Esperimentazioak badira, baina ez numre aski interesgarrietan aurrak euskalduntzeko. Eta badakigu dereduak bakarrik dituela. Egiazkiz aurre erraldunak euskalduntzen ez. Eta problema da ere, hemen digoiti, UNESCOk erraiten du, 30% populazioa batean izan behar dela hiztun hizkuntz baten salbatzeko. Eta guk eskolatzen ditugu bakarrik 10%. Eta ne horrek ez du hartzen, bere gain, beste 20% minimo horiek eta eskolatzea. Orduan guk diogu, saska bakarrak girela borroka hortan. Eta bakarrak, baina bakarrik ere iduritzen. Eta hortarako jenden beharra badugu. Jenden, baina euskaldunen beharra. Baditakigu ez dutela frantsesek, ez espainolek gure hizkuntza batuko. Gu aurre behar dugu lan hori. Eronek? Bai, biztan dena, ez da zalantzarik ukan behar hortan. 200 urte pasatu dute Paristik eta Frantziatik gure hizkuntzen esuntxitu nahian. Eta guain bapatean nola deskubrituko dute, baina munduaren ondarea da salatu. Ez da hola.